gu planeta batean bizi garela, lurra eta ura dituen planeta batean, eta gutik gertu, mugandik gertu badaudela beste 7, bai? Oso gertu daudenez, sistema bat osatzen dugula esaten da, eta denak daudenez, izarrari birak ematen, gure izarra da eguzkia, eta orduan ditugu planetak eguzkiaren inguruan birak ematen, marrazki honetan ikusten den moduan, orduan planeta multzo honi deitzen diogu eguzki sistema, eta da gure etxea. Orduan, ze motatako planetak ditugu gureaz aparte? Lehenengoa, eguzkitik gertuen dagoena, deitzen da Merkurio, eta da guztietan txikiena. Gure ilargiaren antza handia dauka, horrela grisa eta harritxua, baina da oso kuriosoa. Dauka atmosferarik, eta orduan egunez oso beroa da, baina gauez oso hotza. Gero dago Artizarra edo Venus. Eta hau da oso beroa beti. Ze honek bai dauka atmosfera, lainoz beteta beti, eta orduan horrek egiten du beroak ez alde egitea. Norbaiten mikrofonotik ekoa entzuten dut. Itxaldu ditzakezue agian zuen mikrofonoak? Itxaron, igual ni naiz. A ber, orain? Hitz egiten baldin badut. Orain? Pixkate entzuten dut, baina bueno, ezain beste. Bestela hori da. Orain denok zaudete isilduta, horrela jarraituko dut eta gero pizten ditugu, bale? Ze orain ez dute zuten, eskerrik asko. Orduan, esaten ari nintzen bezala, hau ez, Venus, Artizarra, lainoz beteta dagoelako, beroak ezin du alde egin, eta bero ikaragarria egiten du, bai egunez eta bai gauez. Eta gero gaude gu, 3. planeta. Eguzkitik gertuen, 1, 2, 3. Lurra. Eta esan dizuedan moduan, itxasoz beteta, lurra eta hodeiak ere baditugu, baina bueno, batzutan bai, bestetan ez. Eguraldi txarra egiten duenean bai, eguraldi ona egiten duenean ez. Argia zerua ikusten dugu lainorik gabe. Gero dago Marte edo Martitz. Lau hauek egiten dute planeta txikien multzoa. Laurak dira harritsuak edo gorputz gainean jasarri algarenak. Eta Marteri askotan deitzen zaio planeta gorria, bere lurra delako, marroia izan beharrean gurea bezala, delako gorria, burdina duelako. Orduan, Marte margotu nahi baldin baduzue adibidez, nik gorrixka margotzea gomendatzen dizuet. Eta ja, hortik pasako ginateke beste 4 planetetara, baina 4 planeta hauek dira oso handiak. Eta ezin gara beraietan tente egon, ze da gasa bakarrik bezala. Horrela, ez dago harririk, ez dago lur gogorrik, eta ezin gara tente jarri beraien gainean. Eta horietatik handiena da Jupiter, hemen ikusten duzuen hori. Horrela, marrak bezala ditu, horizontalean, zuriak, marroi argiak, eta bere inguruan ilargi pila bat, 80 bat ilargi. Guk daukagu bakarra, eta nahiko. Baina Jupiterrek ditu, ia 80. Eta baita Saturnok ere. Baina, seguru badakizuela Saturnok askoz bereziagoa den zerbait duela, ilargi asko bai, baina bere berezitasuna handiena da, hor ikusten duzuen moduan, eraztunak dituela. Orduan, eraztun horiek ere, ematen diote bere xarma, eta guk, nahi izan ezkero, plastilinarekin adibidez, saiatu gaitezke hori berre egiten. Eta ia bukatzeko, gure eguzki sistemako planeta multzo honetan ditugu beste 2 planeta, atzean daudenak, eguzkitik oso urruti, eta orduan hotzotzak direnak, biak urdin koloretsuak, bata argiago, hemen ikusten duzuen hau, Urano, eta bestea, Neptuno. Pixkat urdin ilunagoa duena, batzutan horrelako hodeiskak azaltzen zaizkionak, eta esan dudan moduan, 2 planeta hauek dira oso hotzak daudelako eguzkitik urruti. Baina, esan dudan moduan, guk, gure planetak, badaukagu ilargi bat. Itxura hau duena, ez? Grisa eta harritxua. Eta esan dizuet, Jupiterrek 80 dituela. Orduan, hemen ikusten dituzue adibidez, Jupiterren ilargi horietako batzuk. Nahi baldin baduzue, ideia beren bat izateko, eta zuek orain, imaginatu behar duzue planeta bat, edo ilargi bat, edo nahi duzuena, ze oso planeta exotikoak ere badaude, eta egingo duguna da,
materiala baldin baduzue behintzat, orespolak hartu, tenperak hartu, eta margotzen hasi. Bale? Irakusten dizuet hemen adibidez, nik atzo egindako bat, oraindik falta zait bere ilargitxoa margotzea, beltza eta txuria nahastuta egingo dut uste dut, gris kolorea emateko, eta gero makilekin, txotxekin, edo txotxa luzeekin, egin diot heldulekua eta bi planeta, planeta eta ilargia heltzeko heldulekua. Orduan, nik uste hasi egingo garela, orain arrate ere konektatu zaigu,